Ondoren, etorri zen guztia markatu zuen gertaera. Hortxe ibili ginen lau orduz, kontatzen, ba ikusten genuena, egia esan da ez genekin zer gertatzen ari zen. Euroa estreinatzearekin batera, ederki garestitu zen bizitza. Lehen, 100 pezeta balio zuena, euro bat kostatzera pasatu zen kolpetik. Juan del Olmo epailearen aginduz, egunkaria itxi eta bere ondasun guztiak baitu zituzten kautelazko neurri gisa. Aztertu duzue egunkaria? Ez. Eta orduan, ze akusazio egiten duzue? Hau eta askoz gehiago, eskerrik asko Petrov saioan, larun bat gauean, ETV baten.